Astana. Bai, bihotza. Bidaira nirekin etortzea nahiko nuke. Bale. Zu nirekin. Noa. Frantzia, Alemania, Italia, Espainia, Suitza, Holanda, Dinamarka eta Suediara. Nora? Nork egin behar du, bidai hori? Bai, buk. Negozio kontuak izango dira. Bai. Lana badakizu. Ah, bale. Da zuri oporritu zaizu, ezta? Bueno, norri batean. Bai, pixkat. Bueno, gubiok. Ez zu ez. Gubiok. Ez. Gubiok. Gubiok? Ez gu ez maizia. Bueno. Bidaion. Haze saltxa.